Da gero, joste, ez? Ni josten gero. Beti. Sakuzko ropa, lehenagotan, sakuzko ropak. Bai? Azok ere dira, sakuek eta sakuzko ropakin. Trafikek eta josten egin zen. Da, hemengo alkatiai eta, bueno, takit, herriko jauntxuai joste jatzun erropak, ero... Ba, eta zazen nahi da nahi. Bai. Famosia inzinean, ez? Famosia hemen herrizean, Ba, Beti da nire inoen josi. Baina, etxezetzen ditzen zeina lehenengotan. ea bai. Etxe Trafiketan, itxe. Gura moitzea konkretia eta. Alabia bien duzu. Da. Ba, joinen biak, da. Motosta ze, umien errepa batzuk. Are, Jose Barrik umien errepak. Da. Zatozta. Ba, gure daula zozak, adornoa, umien errepak egia da. Ikusten da, zara ingetuz. Nio, bere bizet aurrak, nio, hauek jarratzen notzen, soinuko borritek eta postek. Dogo postek eta, uste terdiero horan egin Bueno, baina batzutan, jostea zan jatearen truke. Eta askotan zuke komentatu duzu. Ni jati egan ez. Lizun ez, baina horren truke zan, eta batzutan lizundutako sopak eta Bai. mondotu. Itxe baten. Kafeko etxe, da. Oiza, luxindutakoaz. Hori jan, ez? Hombre, no jaluri. Da. Pasillo eronen zen loraz, altzaue. Loraz da, ez ezatu. Luxindutakoek, ni eroso jateko izena zelako bezala, zinek ibilia horan.